Gaur Bele proiektuak bere lehen diskoa aurkeztuko digu. Errari musika afroamerikarra, karibearra, elektronikoa, soinu paleta koloretsua eta anitza du gure gaurko gonbidatuaren disko honek. Gurekin da Viva Lide Hernando. Kaixo Lide! Kaixo! Arratxaldeon, zer modu duzko? Ondo, bai, mentxe. Esiri lasai. Pozik? Bai, hemen eoterre. Lan berriarekin, proiektu berriarekin. Bai, oso pozik, egia esan. Bueno, orain arte beti elkarrezketatu izan zaitugu Lierreko abeslari gisa, ezta? Orain beste proiektu batekin zatoz, Belerekin. Zertan bereizten dira, Lier eta Bele? Ba, bueno, esango nuke estilistikoki ez bereizten direla, bat tipat, hori da agian agerikoena. Belerekin, gehiago gerturatu naiz soulera eta popera ere asko. Eta Lierrek rock egiten zuen, eta gero bestetik agian nire proiektu pertsonalagoa delako Bele, ez? Diskonetako abesti batean, azkenekoan oso okerrez banago, besarkan azazu abestian zuk diozu, Bele alez iluna zarela, baina erraria. Egalaria, horrela zara? Bai, hori da, abesti horretan pixkan nire deskribapen bat egiten dut, nire deskribapen psikologiko bat egiten saiatu naiz. Eta bai, egia esan naizela oso iluna, oso pesimista askotan, baina gero eraberean utopikoa ere batzutan, ez? Edo ameslaria. Eta zergatik sentitu zenuen, edo noiz sentitu zenuen proiektu zaldatzeko beharra? Ba, pandemian izan zen, pandemia gauza asko ekarri ditu. Nire kasuan, liburu bat idatzi nuen, eta baita ere proiektu zaldatzeko edo proiektu berri bat egiteko beharra, ez dakit. Etxean horregoteak eta pentsatzen eta gauza asko azaleratu zituen, eta tartean, roketik apur bat aldentzeko nahia ere. Belek eman du, bere lehenbiziko diskoa, ez da, Errari izenekoa. Nolabait ere musikari erraria sentitzen zara? Batetik bestera? Bai. Bueno, errariak ez dakit baduen ibilbide garbirik edo helmuga garbirik zuk baduzu? Nik esango nuke ez eta horregatik deitu diot Errari diskoari ez. Ni neu sentitzen naizelako askotan galduta bezala, baina galtze horretan bide berri batzuk topatzen dituzu, uste edo espero etzen dituenak, kasu hondan estilo hau edo proiektu berri hau horrela izan da ez, bilaketa batetatik, baina helburu zehatzik gabe iritsi den zerbait, eta horregatik nik uste Errari deitzeak bere logika bazuela. Eta zer topatuko du Errari diskoa erosten duenak, entzuten duenak? Bueno, azteko hori ez dago fisikoan, plataforma digitaletan dago, orduan, eskuragarri edo norentzat, eta, ze topatuko du. Denetarik, besti oso eklektikoak dira, baina batipat nik uste amankomunean daukatela, musika afroamerikarra, eta hortik eratorritako hainbat estilo, ez? Soula, R&B, pop pixkat ere bai, blues pixkat, funk, ez dakit, holako zerbait, baina paleta haundia. Zergatik musika afroamerikarra, nondi datorkizu horrekiko grina, nahia, zaletasuna? Txikitatik, eta ez nuke jakingo esaten zergatik edo nork pasazidan grina hori ez. Gurasoak ez dira oso melomanoak izan, eta etxean askotariko musika jartzen zuten, baina nik ez dakit, goatzen dut Marvin Gaye edo Otis Redding edo Whitney Houston, souleko oso pieza esanguratsuak izan direnak entzundakoan segituan harrapatu nindutela. Eta hortik txikitatik jarraitu dut zaletasun horrekin. Bueno, diskoan ez da zure ahotsa bakarrik entzuten, gehiago ere bai, hemen ditute Raquel Arenaza eta Jerai Bele, esate baterako, ez errekarri diote, beraiek diskoari? Oraindik ere baleta koloretsuago bat, ez? Gertuko jendea dira, gainera, eta kriston zortea izan dut beraien baiezkoa jasotzearekin, ze nik uste aipatu dituzun bakoitzak bere abestiari eman diola beste distira bat, beste tesitura bat, behaiek dakiten hori jarri diote. Hasiko gara Bele entzuten? Bai? Hementxe, Zerua irabazi. Ona izan nahi du berdin zehazki zertan buruak biratu kaletik pasatzean Zerua irabazi nahi dut naiz ez jakin zer den hori errezatzen ere ikasiko nuke hori eskatzeko nik baino ez du inork ulertzen Bryce Dallas Howard Black Mirror
argi dago honek dantzatzeko gogoa ematen duela, Bai, ez da? Bai. Nik uste baietz. Hau kontzertuetan nik uste oso ondo pasako deula jotzen, egia esan, eta abesti alaia da, beste batzuk ez dira horren alaiak. Eta esate baterako estetika eta bideoklipak iruditu zait behintzat landuak direla, eta bilatzen duzula musika zaratako horre zerbait, ezta? Bai, niri asko gustatu izan zait, Lierren nengoenetik, bideoklipak beti hartu izan ditugu oso serio, ez? Ala beharrez egin behar diren gauza batzuk bezala, baizik eta musika proiektuaren parte dira, ez? Eta kasu honetan gainea hau izan zen Bele gizarteratzeko lehenbiziko pieza, ez? Jendeak lehenbiziko aliz entzun eta ikusi zuen Bele bideoklip honekin, orduan etzako garrantzitsua zen nola aurkeztuko nintzen, ez? Jendartera proiektu berri honekin. Ba, beste abesti bat ere entzungo dugu. Beruna Urre. Bai bizi baldintza, ez du itzala hundirik, jada zure haritzak. Beti eskamak entzen, bizi naiz ni, ez dut play zure kopitarik. Emaida zoziarra, beruna Urre, berakako kodiztut horrekin, beti eskamak entzen. Bueno, Lide, aurrez ere esan diguzu, ez da? Abesti denak ez direla aurreko bezain alaiak, hau adibidez ilunagoa ikusten dugu, baina indartsua era berean. Hori da. Bai, hau izan zen bigarren abestia eta nik uste aldea handia dagoela batetik bestera. Agian hau banantzen da gehien agian diskoaren espektro guztitik, ez delako oso afroamerikarra edo gehiago elektronikoa delako, baina sartu nahi nuen, ez dakit, sortu nuenean ere ez dakit berezia dituztean, esan nuen, hau ere badoa barrura, eta hau dena da Bele, eta jendeak, nik uste ulertuko dela azkenean, unibertsoa. Eta jendeak zer esan dizu? Azkenean nik uste ondo hartu dutela, ez, proiektu berri hau, nire gana etorri den orok zoriondu nau, orduan, ni pozik nago, ez dakit, jendearen harrerarekin, egia esan. Bueno, lagun gehiago ere, bai, diskoan Inigo Etxarri, Dana Herriaino eta Sara Alonsoren laguntza, izan duzu nolakoa izan da elkarlana? Oso polita. Banuen beharra ere, entxeguak eta bar, astean ikusteko bandak zer moduz funtzionatzen zuen, ez? Eta nik argi nuen neska asko nahi nituela inguruan, edo gehien bat neskak nahi nituela. Eta, Dana Herriaino eta Sara Alonsorekin super gustora, Inigo Etxarrirekin ere noski, Inigo Etxarri gainera Lierretik dator ja bagenuen funtzionatzeko era bat ja finkatua, ez? Eta bi neskekin gainera, ez dakit, oraindik eta beratsagoa bihurtu da proiektua. Eta abesti bat egin duzu elkarrekin, indarra handikoa gainera, ez da? Bai, Dana Herriainok eta Sara Alonsok parte hartu dute Winter is Coming izeneko diskoko beste abesti batean. Baina izan nien lekua eman, ze bandako bikide hauek abeslariak dira ere bai, beraien proiektuak ere badituzte, eta eman nahi nien ahotsa ere diskoan. Apirilaren 12an, Daba-Daban izango zarela, zer topatuko dugu zuzenekoetan, zer aurreratu dezakegu? Oso kontzertu dinamikoa, gogo handiz sortu eta aurkeztutako kontzertu bat, eta momentu performatibo ere mate da beste, hola sorpresatxoren bat. Sorpresaren bat ere bai? Bai. Gehiago ezin dugu esan, ez da? Ez, etorra daia jendea. Hori da, sorpresa eta listo, bai? Zorionak benetan egin duzun lanagatik, eta jarraitu zazula horrela errari izaten, ze bidean topatzit duzun helmuga guztiak gusta ez ezkigu, beraz eskerrik asko benetan. Eskerrik asko zebei.